jakin ginen hemen Artikutzan ingozala penintsulan eindan urtegi baten ustuketa handiena natura berreskuratzeko helburuarekin. Eta era berean, Donostiako udala kontziente zen han aldaketa handi bat izango zela eta nahizun aldaketa hori ikus-entzunezko baten jaso. Dokumentalean ikusten da Artikutzak azkenengo 4 urteetan edo 5 urteetan izan duen transformazioa. Urtegi bat izatetik ingurumen natural bat izatera pasa da, oso azkar. Eta era berean ikusten da ez dela Europan horrelako ekintza bakarra eta kontatzen dugu Normandian ere kendu dela presa handi bat. Era berean kontatzen dugu horrelako azpiegiturek egiten direnean inpaktu handi bat daukatela, baina kentzen direnean ere inpaktu handi bat daukatela. Herriek erabakiak hartu ahal izateko, nik uste dut ezinbestekoa dela jakitea presek zer eragin duten eta kentzeak zer eragin duen edo bere horretan usteak. Ez dago narratzailerik, zientzialariek eurek kontatzen dute zer gertatzen ari den, zer egiten ari den eta zergatik. Guk Elhuyarren zientziaren divulgazioan lan egiten dugu eta divulgazioaren helburu nagusia da jendeari informazio ematea berak bere erabakiak hartu ditzan. Dokumentalari buruz esango nuke irudi zoragarri badaukala, oso Artikutza oso leku ederra dela eta irudietan hala ikusten dela. Musika oso eder bat egin duela Igor Arroyok eta era berean sorpresaren bat edo beste badauka horrelako hausnarketarako momentu batzuk dantzaren bidez adierazten direnak eta jendeak gustora ikusiko duela.